jokatu dezakegu kafe bat, datorren abenduan munduaren parte handi bat, eta kasu zehatzontan 70 herrialde txiroietatik erdiak bentsa txertatu gabe daudela. Edo txertatzeko aukerarik gabe daudela. Orduan, edo pandemia da, ez da, baldin bada pandemia, pues situazio horretan gaude. No continent can defeat the coronavirus on its own. Zertu hartu edo gu baldin badako eskubide hori, hori Kongoko batek euki behar du. Ez daukala, lasai. Etorko zeiztu bueltan virusa, beste variante batekin. Izango da, edo harinagoa, edo arriskutsuagoa.